Zuetan ez gara launak. Bota bizta dize bat honi. Hilketa ritual bat dirudi. Zuetan ez gara launak. Bota bizta dize bat honi. Hilketa ritual bat dirudi. Bienvenidas a todas a esta nueva rueda de prensa. Prensa aurreko berri honetara. Hoy tenemos aquí al equipo Gaur gurekin dugu, zeru ahoak telesailaren taldean. Eskuinetik garun, zarkezuko dituen Miren Gaztañaga, antzezlea, Jose Amengoenetxea antzezlea, Koro Almando zuzendaria Sarako Zara antzezlea, eta Marian Fernández Pascal ekoizlea. Baituzue turnoa emateko, si por favor levantáis las manos mientras os animáis a hacer la primera pregunta. Mesedez, altxaskua, lehen galdera egiten duzuen bitartean, Koldori galdetu nahi diote ere Mariani, nola sortu zen, bigarren denboraldi hau egiteko ideia. Eta nola nereari ematen dio beste kasu bat? Bueno, la verdad es que cuando terminamos... Bueno, egia esan, lehen abukatu genuenean, lan gogorra izan zen, nahiko prekarioa, baina ondo funtzionatzen zuen, ondo atera zen eta jadanik bazeon argumentu bat, ideia bat, pertsonaiarekin jarraitzeko. Baina gauza bat dela da bestea dela, 5 urte behar izan ditugu eramateko, egiteko. Eta 5 urte horietan gauzak gertatu dira eta gauzak aldatuz joan gara lehen argumentu horretatik. Baina uste du lehenik eta behin ikusi genuena pertsonaia gehiagorako eman zezakela. Eta berarekin jarrai genezakela. Ekoizpen mailan erabat ezberdinak dira, ez dute inolako zerikusirik ondarauak eta 2020ko telesaila da, pandemiako saila, mirari bat izan zen, eta egia bihurtu zen, zirkunstantzia bat gertatu zelako. Hau da, une horretan gertatutakoa. Eta talde oso bat elkartu ahal izan genuen, teknikariak eta artistak, itxialditik atera ginenak, eta elkartu egin ginenak Ondarrun uda batean filmatzeko. Hau da, IES balbula bat balitz bezala, eta zeru ahoaken ekoizpena, 4-5 urte geroago, produkzio askoz hurbilagoa izan da, industria parametro batukin, lehen da biziete beren konfiantza irabazi genuen, gero baita ere Televisión Espainolarena, beste garai batzuk ziren, beste epe batzuekin, eta baldintza asko zobeekin egin izan dugu. Bai, hor, galdera bat? Bai, egunon, Ze suposatzen du zuretzat, Koldo, telesaila hemen Donostiako zinemaldian aurkeztea, sail ofizialean, eta, bueno, euskarazko lehenengo telesaila izatea, ezta? Sail ofizial honetan. Bueno, lehenik eta behin, ilusio handia, ez jakin izan genunean, ilusio handia egin zigun, berez, naiz eta guk edo modu zinematografiko batean lan egin, ez? Eta helburua beti hori izan, zine pantailara edo telebistara begira izango den, pentsatu gabe, bueno, lan hau bideratua zegoen, pantaila txikirako, eta orduan, pantaila handian ikusi alizateak, niri poz berezia ematen dit, batez ere, bai lantalde artistiko eta lantalde teknikoaren lanaren, ez dakit, errekonozimendu moduko bat badelako, ez? Iruditze zait jartzen gaituela naziarteko lanen langa berdinean, eta hori beti da baikorra, eta gero ematen dio ere erakusleio eta bozgorailu, ez dakit, primerako bat. Ez dut irudikatzen euskerazko telesail batek modu hobeagoan nun atera daiteken. Kaixo, bueno, lehenik eta behin zorionak, telesailagatik. Galdera orokorrean 4 aktorentzat. Egia da Josean, Nagore eta Sara errepikatzaileak diala, Miren izan da fitxaketa berria. Egia da 2 telesailak, independentea diala, baina pertsonaia guztien arku dramatikoa nolabait jarraitzen du, ez? Eta gero bestalde, zuen artean ere garapen bat egon da. Orduan,
Galdetu nahi nizuen lehenengo errepikatzailei orokorrean nola izan da 5 urte hauetan, ze pasada benetan errealidadean 5 urte eta fikzioan ere 5 urte pasadia, eta gero mireni orokorrean nola izan da telesailean sartzea. Eta gero ja konkretuki zentratu nahiko nuke ere Sara Kozar eta Nara Aranburu, Carmen eta Nerea Gartziaren erlazio horretan. Nola izan da, ze ustez, badela sorpresetako bat nik ustez Carmenek egiten duen aportazioa eta ekartzen dion kolorea Nerea Gartziaren pertsonaiari, orduan, igual galdera oso orokorra da, baina orokorrean aktoren lanari buruz galdetu nahi nizuek. Eskerrik asko. Hasiko naiz? Esperientzia okazuta. 5 urte eta gero Nerea, nik esan nahi dela lehenko gauza, nire pertsonai kutxunenetako badala egin izan dedana, eta orduan errepikatzeko posibilidade egon zanean, gogo handiz hartu nun, berriro Nerea Gartziaren abentura batean sartzea. Eta pertsonaia, nik uste evoluzionatu egin dula, historiak bezala beste toki batea eraman dugu, eta egun hauetan egia esaten baino, Ondarrabaken Nerea atzerritar bat zan, Euskal Herriko herri txiki baten, eta oso zentratua ginen bere lan egiteko moduan eta kasuan, ezta? Eta hemen berriz, telesaila hasten da, Nerea etxean dagola eta kanpoa etortzen zaio bere bila, ezta? Eta orduan horrek ematen digu aukera Nerea intimidadean ezautzeko. Eta pixkagiago sakontzeko bere zintasunetan eta bere bizitzan nola dan. Nik uste hori aportatu diogula oin bigarrengo hontan pertsonaia hazi eginda eta hori erlazioak baita hazi egin dira, Carmenena hor dago, baino familiako aizpa agertzen zaio ere momentu batean, eta horren nahiko komplikatzen dio bizitza gure exertzainari. Nik ere, Nagorek bezala, asko maite dute Carmenen pertsonaia. Beti esaten dut, nire uste dut kutxunena da, igual, enditudanen artean. Niretzat ere erronka bat suposatzen dulako leku askotatik, azteko euskalkiagatik, ez? Nire euskalkitik oso urrun dagoela, eta horrek suposatzen duelako erronka bat. Baita ere uste dudalako Carmen igandik oso urrun dagoela zentzu askotan, izaeran, hitzaiteko moduan, erritmoan, pausan, eta orduan pertsonei badago eraikia. Eta lehenengo Ondarrabatik Zeruakerako saltuan, nik uste dut Ondarrabaken Carmen Zauria askoz presenteago dagoela, ez? Carmenek semea galtzen du, seme bakarra galtzen du, 5 urteko semea galtzen du, istripu batean. Zauri sakona da hori eta iluna, eta iluntasun horretan bizia bera Ondarrabaken. Zeruaken argizpi bat ikusi du. Hortik ateratzeko modu bat, edo behintzet argizpi bat. Bide hori egiten ari dela, topatzen da berriro Nerearekin, Nereak deitzen diolako. Eta, ibilbide hori komplikatu egiten da pixka bat. Spoilerrik egin gabe. Baina, gozada bada pertsonai hau egitea eta, telesail osoa. Nahi beldurra ganditu zen, errepikatu egin dezue, igual aurrekoan kalen genulako, edo, igual. Lehenik eta behin, ez dakizen zan galdera, baina, lehenik eta behin, hori, eskerrak eman, bai Koldori eta bai Txintxuari, nire personaia gainera ikustet beste garapen bat izan duela, asko ze konplexoagoa da beste honetan, iskin eta desberdina dauzka, eta, lehenengoan gozada bat izan bazan, honetan bi gozada, ez dakiti hirugarren bat izango deun, edo euskalo. Eta, hau guztiekin dana indan egon, Zeruagoaken, Ondarrabaken, eta gero hemen arreba etorri zaigu, arreba daia, kasi. Zeruagoak egitera eta, zin hobeto, hobeto ingurututa egon. Nire partetik, nik Ondarrabak ikusi nunean, zetitu nolako oxigenazio bat, esaten, Euskal Herrian olakoak inditzakegu, ez? Eta, oxigeno izan zen, eta ez dakit, aktore taldea dana, ez? Estetika, espazio sonoroa, argiztapena, koloreak, eta zan amets bat, netzako ni desiatzen egon. Eta Koldok santzianean olako motorista marabillosa bat itxeko aukeranak alasan markatu, osea, barrenean jo. Eta izan da zoragarri, bai.
Koldo, Zeruagoken gidoia Arkaitzkan horekin sinatu duzu? Nola sortu zen kolaborazio hau eta nola egin dezute lan elkarrekin? Bai, bueno, nik Arkaitz aspaldian nik ezagutzen dut, beste gauzatxo batzuk ere eginak genituen, eta, bueno, somatzen nuen beharra, beste begi, beste esku batzuena, iruditzen zaidalako hori, askotan norberaren utxuneak betetzen dituela edo ikusten dituela parean daukan norbaitek, ez? Orduan Arkaitzekin oso horraz izan da. Berez oso gizon langilea da, eta horrek asko errazten ditu gauzak, askotan aurre ere hartzen dizulako eta tira ere egiten dizulako, ez? Gauzak aurrera eramateko. Eta gero nik nabarmenduko nukena da, nik uste biok nahiko eskuzabal jokatu dugula bestearen ideia honekin. Beti izan dugu jomugan alik eta gidoi honena idaztea, orduan inork ez ditu inpusatu bere ideiak edo batzutan ez, norberak idazte ditu gauz batzuk eta iruditzen zaizkio brillanteak, eta parean norbait dagonean eta hain brillanteak ez direla esaten dizunean, lehen momentu batean min ematen dizu, baina gero jakin behar da onartzen eta hori hobetzen, eta nik uste bai batak besteari hori esan izan diogula eta gero onartzen jakin izan dugula. Orduan, bai, esperientzia ederra izan da eta bestetik oso erraza. Niri oso erraz eta natural suertatu zait berarekin lan egitea. Kaixo, beira, sakondu nahiko nuke Nerea eta Carmenen arteko harremanean, aldiontan urrats bat aurrera egin du, aurreko segizio honetan, baina ez alda pixkat motx gelditu, ala nahi daizu beste emanaldi baterako utzi. Bien arteko harreman hori. Bueno, motxa baina intensoa bada, askotan igual hobea izaten da, ez? Telesailak berak badu formatu berezi bat, 4 kapitulukoak izaten dira, ez? Normalki luzeagoak izaten dira, gauzak garatzeko denbora gehiago izaten da. Neri, ez dakit, horrela gustatzen zait. Bestela beti iruditzen zait, eta igual izaera nortasunagatik, nik berehala nago, berehala ikusten dut melodrama parean eta horrek izutu egiten hau. Nertzat melodrama edo askotan emozioak amildegi moduko bat dira, eta orduan parean jartzen zaizkidanean atzera egiten dut. Eta gero ez dakit zu ez gertatzen zu, nik uste harremanek ere askotan horrelakoak izaten direla. Ez dira perfektuak, joan eta etorri egiten dira, eta niri harreman horretatik gustatzen zaidana da berez, eta ja ondarrabaken ikusten zena, ez da harreman errez bat, Nerearen kasuan ere pertsona da, Carmen da, izan ziteken Carmen edo Antonio, baina da pertsona horrek jartzen ditu, ez dakit, Nerearen segure guztiak dantzan eta hausten du bere nortasun fuerte hori. Eta horregatik, askotan hori, nik ez dut ez da generoa ikusten horre, ez? Neri asko gustatzen zait harreman hori, dira bi emakume heldu, norberak bere biografia ere baduena, ez duena mundu oso utziko bestearekin egoteko, ez? Maitasun erromantikotik haratago doa, eta nire ustez oso erromantikoa da justu horregatik. Biak ere badirako nortasun handiko pertsonak, eta ez dutelako dena maitasunaren gatik uzten, eta gero aurreragoko ustearena, hori ere, ez dago, batetik ez dago nire esku, ez? Lehen aipatu dugu, 5 urte kostatu zaigua guzti hau aurrera ateratzea, eta etorkizuna ere ikusiko dugu, zer gertatzen. Yo, Koldo, quería preguntarte por el cambio de escenario. Ni Koldo eszenatoki aldaketatik galdetu nahi zuke, Ondarruti Bilbora pasatzen geha eta telesaila estiloa handiarekin filmatu dago, baina hirien alderdilun horrek badauka bere lekua ere jakin nahi nuke nola landu duzuen hiriaren giroa eta nola du eragina eszenaratzean eta traman. Argi genuen ez genuela telesail berbera egin nahi. Izan bihur genezake Fletxera andereño bat eta eraman urruñara hor hilketa bat dagoelako. Ez genuen hori nahi. Eta gainera argi nahi nuen historia pertsonaietan oinarritu nahi nuena. Eta niri gustatzen da zaidan generoa da
pixka delitua erabiltzen duena aitzakia gisa beste gauza batzuei buruz hitz egiteko. Eta nik uste du kasu honetan badaude momentu batzuk, tramak, ez zaizula ajola zaizu ze pasatzen zaion Carmeni edo Laurari, edo zer gertatzen zaion Nereari. Eta horretarako beharrezkoa zen historioa Nerea bizi den testingurura eramatea, eta gero nahi nuen askoz ere urbanoagoa izatea. Askoz ere ezikinagoa, nolabait esateko, ilunagoa, eta horretarako hiri handia eta Donostiarra izanik, hiri handia, harrigarria da, baina Euskal Herriko hiri handia Bilbo da. Eta Bilbok ditu aldiri handiak, Bilbo du migrazio nukleo handiena, anitzagoa da, kosmopolitagoa da, eta niretzat dudarik gabe Bilbon gertatu behar zuen. Gainera, hor daude botere faktikoak, politikoak, judizialak, eta kloakekin zerikusia duena, estoldekin zerikusia. Beste galdera bat ingo izuet. Ondarraoak berak bazuen zentzua izenburuak lehenengo zatian, zeru ahoakek? Bueno, pixka bat izenburuarekin jokatu izan dugu, serie bera ez dela, baina aurrekoaren segida ere izan dezakela, edo segida dela nabarmentzeko, eta orduan ahoak hori mantendu dugu, kasu honetan ere, badagolako, estolden asuntoa, ahoetatik etortzen zaizkigun gauzak, ahoakek daukan ere zentzu bikoitz hori, ahoa gaztelerazko filo edo ertza ere badauka, pistolaren ahoa, labanaren ahoa, hortik. Eta zeruarena justu aurrekoaren kontrako egin nahi genuelako, Ondarraoaken asko dago zerutik lurrera begiratzen duten eta itsasora begiratzen dituzten irudiak, honetan asko dago, hain zuzen, estoldetatik gora egiten dutenak, Orduan, begirada edo kamera, eta hori ere, realizazioan eta planteamenduan asko dago horrela, Gustatuko litzaidake, modu subliminal batean, hori jendeari iristea, betik gorako irudi gehiago dago, zeru asko dago, eraikuntzen artean ere zerua ikusten dugu, pixka bat, plantamendu horretan gauzak aldatu eta serie berdina ez egitearen nahi horretan, ikuspuntu hori aldatu dugu, eta zeru izan da, ere ez dago bestelako metafora izugarririk, baina horrela geratu zen. Nik aprobetxatu nahiko nuke generoari eta erreferentei buruz galetzeko, ze Ondarraoak ekin jarri zen eusko nuar etiketa hori edo nuar nordikotikan inspiratua ote omen zegoen, eta galetu nahi nizuen pixka bat zeintzuk diren zeru ahoaken erreferente horiek, eta baitare ehaztu genero ikuspegi horretan eroso sentitzen zeran, edo etiketa horretan eroso sentitzen zeran, ez? Ni genero irakurlea naiz batez ere, ikuslea ere, gustatzen zaizkit, genero seriak eta, baina esango nuke gehiago literatura beltzak akonpainatu nahuela, Eta generoak aipatu bezala ahalbideratzen dizu beste hainbat gauzetaz hitz egiteko, beti ere entretenitu eta divertigarri suertatuaz, aukerak ematen dizkizu, entretenitzeko eta aldi berean gauzetaz hitz egiteko. Naiz ere aditu bat, niri genera gustatzen zaizkit beste 1000 gauza, eta gustatuko litzaidake pentsatzea ere, genero hori aitzaki hartuta, norberaren pintzeladak ere ematen ikasi edo asmatu dugula, Eta erreferenteak, asko daude, aldagarriak dira, nik adibidez Ondarraoaken badira hor, edo baziren solasaldi batzuk, arrantzale senegalesak, Wolofen eta Wolofez, eta Nereak euskeraz hitz egiten zuenean, eta bata besteari hitz egiten zioten, bakoitzak bere txapa sartuaz, eta adibidez, Jarmusen Ghost Dogetik ateratako ideia bat da. Kasu honetan, badira nik uste momentu lintxianoak, badira momentu kaurismakiarrak, gero badago, Ondarraoak igual, eskandinaviarragoa edo bazen,
azken urteetan gehiago ikusi dut adibidez, generoa ingelesa, angloa, ez? Eta gustatzen zaizkit angloek dituzten etxe zikin horiek, ez? Sofa gainean, arropa saski batean, konketa, platerez beteta, inork ez ditulako garbitu, eta pixkat horretara ere eramaten saiatu gera, orduan ez dago referente zuzen bat, baina badira mordo bat, azkenean asmatu ere, ez dagulako ezer asmatzen, ez? Horretaz elikatzen garelako beti. Galderarik daukazunean, mesedez, cuando tengáis alguna pregunta, levanta. Galderarik daukazunean, mesedez, eskua altxa. Bitartean, galdetu nahi nizueke, telesailen garaietan gaude, sailen garaietan, urrezko aro bat bizi dira, zerk ekartzen dizue zuei telesailetan lan egitea, eta kasu honetan eta berentzat. Eta baita ere, antzezlein birenek esan du lehen, ematen du ezin direla horrelako kontakizuna kontatu hemen. Zerk ematen dizue pertsonaia hauek eta istorio hauek? Bueno, nik labur esango dut, bai, unea honetan egia da, sailak gailendu direla eta errazagoa da sail bat egitea, film bat egitea zoritxarrez, baina bestalde, nien nago sailen kontra, nik uste du lanak harri dutela sektore batera, eta gainera nolabait popularizatu egin dute berriro arte bat edo disiplina bat, bere herri esentzia galduzuna, nik gogoratzen nahi txikian nintzenean asteburuan beti zinemara joaten ginen eta pelikulei buruz hitz egiten genuen. Eta hori zinemaretoa galdu inda asko. Orain ikusten dut, aurra jasotzera joten aizinan ikastolara, jende guztiari da telesailik buruz hitz egiten. Eta nolabait bizi berritu egin da. Herri izaera hori ikusentzunezkoarena. Nik sormenetik, ikusle gisa, nik ez ditut saila konsumitzen egia esan, baina nik eskertuko nuken Jarmusen, Kaurismäkiren referentzia horiek, baina sekula ez zitzaidan esan, orain eskerrak esateko zintzuk izan diren referentziak. Bai, Kaurismäki adibidez, bai, egia esan, mundu horrekin topo egitea, nik mundu horrekin topo egin baitut koldorekin lan egiterakoan. Hor, konexio bat, zeruak, mundu hori guztia hor zegoen, enitzen ni eze decepzioa, ez? Parteren batean bai, bai, eta noski, bapatean, mundu horretan murgiltzeanik sentitu egiten nuen nolabait. Eta, bai, ederra da, zaila da unibertso horrekin topo egitea. Hau da, almandoz unibertsoarekin topo egitea. Niri placer handia zegoen, irudi horiek, klitxea ere hor zegoen, ez? Koldo, bapatea motorra dago, Kill Bill moduan, gauza horiek buruz hitz egiten genuen. Barruan nolabait gustatu egiten zaizu. Baina gero pertsonaiak lantzeko orduan interesgarria zen nola bilatzen genuen lausotasun hori, ez? Beraz, klitxea erakargarria izan arren gero bilatu egiten genuen benetakoa zena. Argilun horiek eta interesgarria eta fina izan zenan hori. Nagore, komentatu nahi nueneko ezpenaren aldetik, eta prozesuan lan egiteko sistemagatik gu gauza bera egiten dugu. Hau da, film luze bat egiten dugunean edo sail bat egiten dugunean talde tekniko eta artistiko guztiak berdinak gara. Eta obsesio hori, gauzak alik eta hobekien egiteko obsesio hori, bai berdina da. Zehatz galdetu nahi nioke Nagoreri, ze film askorekin zaude zinemaldian. Zerbait desberdina egin behar izalantzen nuen prestatzeko, ez niretzat gakoa Marianek eman berri du. Diferentzia ez da sailaren eta filmen artean edo hizkuntzen artean. Diferentzia dago ekipoen artean, profesionalen artean. Eta horretan bai ikusi dudala aldaketa. Beraz, bai, nik pertsonaiak izan ditut, oso beteak eta nerearena da gehien gustatu zaidan horietako bat, gaina telesaila euskeraz da, eta beste bigarren mailako bat egon diteke gaztelaniazko film batean,
talde berbera duena, lan egiteko modu berbera, eta gustu berbera duena. Hau da, sortzaileak beren historia kontatu nahi dutenak. Eta berdin du pertsonaia femenino edo maskulinoan edo edozin hizkuntzatan hori da ikusten dudan aldaketa niri gustatzen zaidana. Ez badago galdera gehiagorik, nik azkena egin nahi dut. Uste dut erantzun duzuela, baina jakin nahi nuke ikusle gisa pertsonaiari agur esan nahi diogunea ikusteko, beste kasuren batekin, beste hiriren batean. Nik ez dut zer ikusi, baina ez dute spoiler bat egingo. Bueno, hori ezakit. Industria oso aldakorra da. Gaur egun Euskadin bizi dugu doping fase bat ekoizpena ditugu. Euskal zinema noski, eta ez dakigu ea urte bete edo 2 urte barru egoera berberan egongo garenik. Beraz, nik esan dezakedana da argudioak ideiak daudela, taldea dagoela, eta uste dut zerbait egiten dugun bakoitzean aurrekotik ikasten dugula, uste dut. Benetan jauzi badagoela aurrera ondarretik zerura. Eta zerutik etorkizunera ikasi ditugun gauzekin behar bada egongo da. Eta, hau ez da liburu bat idaztea edo abesti bat egitea edo kuadro bat erostea, finantzaketa behar duzu, bazkideak behar dituzu, interes bat behar duzu, hau aurrera atera joan dadin. Eta guri filmatzea gustatzen zaigu, peliak egitea, eta hor, energia erabiltzen dugu, beste gauza batuetan, ez dugu hainbeste energia erabiltzen.